eguna ospatuko dugu, azaldi guztue, nolako berdela ekarri duzu gaur? Aurten nahiko txaron ondoren, Arantzako debeku hori zetu da, eta ireki da, temporada, eta aukera dugu pixkate berdela eskaintzia. Normalean beti kostatzen motorik utindan berdela eguna, baina guke pixkat, hemen barrun aldea, kostatik ez gabe errutik baino, pixka jende eskaini berdela, porruta hona data. Nola prestatuko duzu, Gaur junda urtea hasi ginean, beti berdela berdurekin da, hemengo nekazarien berdurekin prestatuta, baina baita aukera hori erretare getarin izan da, parrilla oso ona geratzen da, eta oso jugoso, eta bi ere eta eskainiko dugu. Nola bai, aurten prestatu dugu, aurten eskola txiki eguna da, bidania zean, goia zen, eta pixka eta euro baten truke, bi modalitago pintxo eskainiko txu. Jendeak gustora hartuko du berdelon bat ongi prestatutako, ez? Saiatzen gehaz, metzate materia prima hona da, hori da basia, eta gero erretare hona gehatzea eta zigur jendea guztua jango gula. Zema pintxo inguru? Bitan, berdurekin, eta erreta, zazpiruma eta sortziruma pintxo eskaintzeko aukera dugu, jende hor biltzen da.